Habitat batean azalera edo volumen unitateko dagoen materia bizi guztiaren pisu lehorra da biomasa. Energia baliabideen ikuspegitik energia berriztagarrien iturritzat erabil daitekeen edozein materia organiko ez fosil da biomasa. Hala nola landare biziak zura, nekazaritza eta abeltzaintzako ondakinak, ondakin urak, hiri ondakin solido organikoak eta abar. Historikoki biomasa energia gizakiak erabilitako lehen energia iturria izan zela esan daiteke. Suaren aurkikuntza izan zen horretarako bidea zabaldu zuena. baina harrikatza erabiltzen hasizenetik eta bereziki industria irautzaz geroztik, beste energia iturri batzuek biomasak energia iturritzat zuen garrantzia nabarmen txikiagotu dute. Gaur egun ordea, energia berriztagarriek etorkizunean eginkizun nabarmena beteko dutela argi geratu denean, biomasa energiak energia zarduratzen direnen arreta erakarri du. Energia ekoizpenaren ikuspegitik, bide biologikoz sorrarazitako lehen gai berriztagarri organikoari baino ez deritzo biomasa. Mundu osoan, eunda berrogeta zei biloitona tona biomasa inguru ekoizten da urtean, eta kantitate horren zatirik handiena basoetan eta oianetan sortzen da. energia lortzeko nekazaritza edo baso espezie zenbait oso egokia da ingurumenerako zeo biaren balantzerako eta gainera naturaren egoera hobetzeko ere onura litzateke. Europar batasunak gaur egun martxan dauden proiektuetan oinarrituta, biomasak datozen urteetan izan dezakeen ekarpena onako hau izan daitekeela aurre esan du elektrizitateari euneko amairu, garraioari euneko sortzi, berokuntzari euneko zazpi, produktu kimikoei euneko bi, egurrari euneko berrogei.